Jaun Andreok, pilota zaleok, egun ondizuela Gernikako Jaialai pilotalekutik. Alaxe da, gaur espero dugun jaia ere, alaia eta gustagarria. Haze bi partidu izango ditugun. Lehendabizikoan Beaskoetxea eta Lopez izango ditugu. Barandika eta Ekiren aurka. Gernikako Gran Slam haundian eta bigarren partida ere ez da edozein moduzkoa. Bi multzotan banatuta jarri dituzte 6 bikote haundi eta bigarren partidan Goikoetxea eta Lekerika izango ditugu Erik eta Etxetoren aurka. Eta gurekin dugu Felix Espila hundia. Felix, aspaldiko egunon? Egunon. Ondo algara? No, betiko bezala. Beno, Gernikako Jaialai beti izan da pilotaleku dotorea, orain ere alaxe dago. Ikusgarri da, fronto ikusgarri izen da beti eta honbe jarraitzen dago. Baina jokatzeko esekentzia maila hundiko pilotalekua. Aparte, metro asko dauka, normalak frontoiek 54 metro dauka, zonen badauka 57, eta hori 3 metro luzia izen dena, hierritzen da, eta batez be atzelariziek. Eta aurrelariziek, rebotietako momentuan atzerago etorri bidaue eta hierritzen da. Orduan, hemen fronto honetan oso exigente beti izen da. Torneo erra jarri dute, 6 bikote haundi. Nik uste dut urtero jarraitzen dago etxen dago lako udan, ez da, pare bat bete horret dauzen pelotari honenak, danas diotean, beti mate faietzen dago, baina, dauzen pelotari ondo jokatzen dago, eta nik uste maila honeko pelotari dauzela, eta, txapelketa gogorra ikusiengo da. Estatu Batuetatik eta Mexikotik eta denboraldia amaituta izarrak hemen dira. Eta hemen dituzue gaurko pilotariak. Eki Gasteiztarra ikusi duzu hor. Eta partidari ekiteko prest dira. Bi bikote handi hauek. Hautaketan diardu. Beaskoetxeak. Konzentratuta. Eki. Errebotera sartzeak edozein pilotalekutan balio du asko. Baina hemen beti zailagoa izan da. Zartu dut, fronto luzi zeneran eta depende ze materiala ataten dauen. Kentzea ere zailagoa. Eta, gauza bat izaten da normalien fronto honetan, bizkat aurrien igual erretzau tantu bukatzen, ze, fronto luzi zeneran, zuloak ere handiago. Zuloak handiago di, hori da. Lehen da biziko sakea. Beaskoetxearentzat beraz. Eta hastear da partida. Hemendik aurrera pilotaren hotsa izango da musika. Atera du Beaskoetxeak. Pasatzen utzi dio. Barandikak. Eta lehenbiziko pilota horretan zailtasun handirik gabea zirudien. Ez da normala, Lopezek horako utze gintzine. Zare paresten, ez da, ziren, hotza, pizkat, ikusi kontrari zuzan jokatzen dauen, zedan dabitzen, lehenengo tantu ez da izaten garrantzitsu baina ez da horren beste, gero partidun sartzen mazara, horrek tantu rekupera dituzuz. Hor jarrita zegoela ikusi dugu, eta... Igual jaikixi ezan ningo, bera pentsaduen beste, pilota aldaketa beraz. Tantoa urdinek egitearekin batera.
Soinua badauka, pelotak, Toko, eneko pelota moten da. Eta hotxak asko jantzten du. Asko. Nik beti izaten eban, nik pelota motela ataten badezu hotza dukizela. Goma zaparra da barika, tank, entzun. Da orduan pelota jokatzeko asko norbera postu itxen da hori. Zaparra izpadeuke norbera motel dutxen da. Moten dago pelota ez da bilela. Beste grazia bat. Barandikaren sakea. Buskaire. Ezin izan diokendu, Bea Eskoetxeak txokora luze, ongi. Pilota zailera iritsi eta luze jarri du errebotea. Gernikarrarentzat indartsu. Eta non jarri duen, errebote ikuskarria izan da. Diego, baina fronto honetan bestuan nik ondo zeutzen dagoela. Eta gero ondo bipini da rebotera, eta eskumia ondo rebotetan gainabe. Ondo koloketen da, eta... Lekurik txarrenean jarri dio Diego Bea Eskoetxeak Ekiri. Amarrean bote. Atera du Bea Eskoetxeak. Atzera Barandikak. Jaso Lopezek. Eki. Eta tanto. Hau zailagoa zen. Arrimauta eskerorma eta baina veloziarekin etorri da eta ikusi dezu, bueltan zena etorri da beran. Bai. Hor kontu zibili beharra dago, begira. Pilotaka da erra izan da. Eta hor txau zuen, hola etorri zaion gainera. Reflejo hona da, onde zasoko mutila da eta mutili karagarria. Karagarria, bai. Bi eta bat. Urdinak aurretik, ongi gurutzatutako sakea. López oraindik ez da nagusitzen hasi. Atzelari Zumaiarra. Orain honetan oso luze errebotea. Bikain Imanol. Ematen dau ikututzala Lópezek errebesakin. Baina gero ezker hormaio eta zabalera sekulako ziztuan joan da pilota hori. Eta izenolako errestasuna. Bai, erretz. Postura eta postura onna dauka errebesakin, da dauken palankia zain erretz. Oso gutxi behartuta. Eta partidun zier hori hona da, erretza baguntetezu, aporzaute joten dagoena eta ezkenien postura ez daukena, krisiak osteteako, eta gero zemata tantu gaurrera jun, kantzau itxena geixa, eta garantzitu zen da postura honak ikutxia, eta gero pelotia tarteko atzera. Ongi Bea Eskoetxea, azpidik atzera, bikain Eki. Erdibidean harrapatu du Imanol, azkenean errebotea Bea Eskoetxearentzat ongi. Eta orain honetan utxa handia Barandikarena. Bai, esku zain onda, ja petzetan amuza zerrein, pelota horraz. Baina oso bizia peloti, Guztien esu norain urtetzen dauen. Bai. Hor txeuzu, hor aukera polita zuen, ja, zazpiterdian eskukoa, baina Elisek esan duena, behar bada, zer egin pentsatzen ariko zen eta lehenbiziko aztu. Bea Eskoetxea. Sakea labur gurutzatua. Atzera orain. Unpalaster bikain. Baina gora joan zaio. Osongi sartu du erraz, baina Bai, fronto honetan ezarri paezen hori, bizkat alturi topeten duzu atzera nahi zua llegau, eta horre askarreko horma gora zara askotan juten da, Nei bari gaina bez, horre postura beti da arrimeta esker horma gutateko errebesakin, bai eskumiaz, baina errebesakin, da gero altura maten duzu, eta deskuditzen maza beti araizik juten da.
Diego Beaskoetxea. Luzegia. Venga, vamos, Machete. Atera du Beaskoetxeak. Atzera Barandikak. Bikain Imanol. Moztu. Osongi. Erraz. Eki. Ez da hori pilota hori berak nahi bezala zabaleratu. Eta orain Komeriak ongi. Beaskoetxea. Seitik atzera. Eskuinez indartsu. Orain arteko tantori piloteatuena jokatzen ari dira. Bikain berriz ere eki. Sartu beharrekoa zuen Beaskoetxeak atzera. Ongi. Barandika. Atzera Txitxakaren bila. Eraman. Eki. Tanto amendean hartuta bukate, baina bukatu ezin motz xamar geratu zaio. Eraman alere. Erki Manol. Oso ongi eki. Ondo. Rebote eskumaz. Tanto gogorra doa. Rebote luzea, seitik errebesez barrura. Ongi Imanol. Ez zuen erraza. Ez, normal, altura ondixe dugu eta jaiego da, baina persona normal bat izan da, pelota hori jaiego. Epa. Zaila, baina jaso hori ere. Bikain Zumaiarra. Eki. Jaso. Atzera Beaskoetxeak. Oso ongi eki. Ai. Botela esterrean. Sartu da hor. Beaskoetxea. Beti izaten du bere zailtasuna horrek. Bai. Sartu balu abantaila handia. Bai, bai. Da gaina sartu biharreko dago, reustuntzien Bai. gainetik pasakoa kon Lopeti. Bai, tantu gogorra jugatu dago, Bai, tanto gogorra izan da oso. 4 eta 3 urdinak aurretik. Ongi eki baita Beaskoetxea ere. Erreboterako utzi dute, jaso. Barandikak sartu eginda Beaskoetxea azpitik, zaila zuen ba. Bai. Benetan zaila zuen. Eutsi Lopezek. Ekik eskumaz bikain. Ondo, ondo. Oso ongi. Duda eukidau hor, eskatu itza Lopeze, baina duda eukidau Diego sartu, baina, bueno, berai, ez da, esen pelota arretza, esker normal ipini daute. Hor eskatu itza junda, pelotian bile, baina. Pilotaka da, erra izan da. Hor jarri duenari eman behartzaio meritua.
Jokoan Dotore. Horre eki bizkate lo onda, zerbeste horre sartu da honin diu hasi bazan korrik bizkate aurrera, hori pelota eskure torriko dagoen, ze biaren jaikixe zazpite erdi sortzin dago. Bai, ez da oso ernegon, ez? Ez. Hemen metro asko dira, baina horregatik oraindik ere erneago, egon behar. Bai, beti atzelarizi bizkate hor preston bidau. Ez dut esaten, han dejada justu mutatzen dana, eti basta hori baina bizkate preston bidau. Ze pelota hori atzelari bat etzago, neko hartza izango zan. Sakea luzegi. Ongi eki. López, zortziterdi bederatzidik eskuinez. Ongi sartu da Barandika eta Aietxi. Atzelariak, nor baino nor gehiago. Barandika sartu da. López. Oso ongi eutxitakoa. Eskaba zabaleratu eginda, Eskumaz López. Erkile itxia, bikain. Zaila zuen oso. Hori ere, ongi sartu du eta eutxi. Pilota zaila asko sartzen ari dira tanto honetan. Bai, eta biziege, baina Barandika normalien pelota asko sartzaile da. Kosta itxakona da, tanto itxia. Oraingoan egin du bat. Bigarrenean. Hamenik ez dute bitxan dut, ez sartu daula zestua, baina berak ez dut hori haiki bingo ban. Negu bigarrenean ikusi dut, epaileak ala adierazi du, errepikapenak argitzen digun. Bai, bertan onda epaile eta ikusiko ondo ez da, baina ez da ikusiko. Ikusten da bai, bigarrenean izan da. Bai. Luze. Eta bizi moztutakoa, eta tanto, 6 eta 4. Atzera Beasko etxeak, jaso, ez ineki. Pixka bat pasatu egin du. Partida berdintzeko aukera Beasko etxearen zat. Luzegi. Ez da, zema pasa o zemat lehen uste nuen bost zete zide zet bako txien. Eta ja, irugarna izango dugu. Zet bako txien, ero zet bizetan bost. Ez da, ja irugarna da. Ez da, zel lege pinitxe duka, baina lehen hor lezet izan. Eutxi Beasko etxeak. Labur samargeatu zaio eta ezin Barandika. Ados Jaun Andreok. Berdin dute partida. Lehen biziko setaren erdi parera gerturatuak.
15 behar. Seta eskuratzeko seina doaz. Beaskoetxea. Oso labur eta laburregi. Laburregi, ala dirazi du ikusten zen arrisku handia zeukala. Bera ez dago ados. Berari lauko arrastoa pasatu duela iruditu zaio. Erraza izango ikustea. Zazpi eta 6. Kamara bajarri zik hortxe zartza. Ongi, Xabi Barandika. Erra, bikain Imanol, enuen uste. Enuen uste. Baina, mudila ere ikaragarria, jauzi ere erra gindu eta sartu. Eta hemen aurre xamarrean zuen eta gainera ikusi du Beaskoetxea pixka lekua galduta zegoela. Ni usten dute hori etxi jundala sartza eta horre remota ingo ban. Kostaue, Roma biku oso zer. Horra asmuki junda baina, berandu zen ba. Ez que... Sexto eta guzti, horrek egiko laua metro, López Eja, gainetik pasetako pelota horri. Ez da erraza ez. Eta gero hortxe izan da. Ongieki. Beaskoetxearen errebotea eskuma zaherki gurutzatua oso ongieki. Jota zaila asko sartzen ari da, ongi Beaskoetxea ere. Bikain Gasteiztarra. Eki ikusuna fin da biela, pelota asko sartzen eta... Eskumikin dago, pelota hori sartzen dago Diego Peña, ondo pintzen dago, Eutsi Barandika kongi eta ontzat eman dute. Ontzat eman dute, eki falta eskatzen ari zen, pilota ukitu duelakoan. Baina epaileek ez dute halakorik adierazi eta orain estuasuna ekirentza daserre. Horiek ere ez dira errazak izaten erabakitzeko. Lópezek saskia jarri egin du, gero ukitu duen edo ez duen. Ja, ez da izaten erratza ez. Ez da erraza, hemen txeguzue. Zezan gotzut, teipa. Eki garbi ikusi du, Bai, bertan onda, bai, garbi ikusi du, bai. Eki garbi ikusi du. Gran eslama duzue hau. Gernikako jaialai pilotaleku ederrean handia bezain ederra. Gaina, sortzigarren tantu deskantzu hartzen dago, Hori gaitxik. Hemen txeguzue. Zortzigarrena. Tantoa eginda zeukatelakoan. Geratu da Neki. Baina Lópezek bueltan eraman egin du eskumaz. Eta tantutxo bakarraren aldea ziritsi dira. Eten aldira.
Eta estu doa. Bai, ikusitxe igual horta pareja, esango nuke Gorrixek eta, bueno, pareja moduen Sendotxu haue. Sendotxu haue, bai Diego hori uste aurrien, da batez be, gero López atzien, baina, bueno, ikusten da, Barandik eta Leke, beti burrukaren zide, ez dago emoten partidu, ez dut zarrure zein kontra jokatzen daue, beran maia moten daue, eta azken arte, bueno, iruazin biakue, eurei. Laugarren edizioa du hau. Gernikako Gran Slamak lehendabizikoa 2016 urtekoa ez zuten izen horrekin jokatu. Baina tira, izena zaratago torneoa bera da. 3 ediziotatik 2 irabazita, orain arte nagusi Goikoetxea dago, eta gainera lehenengoa Atzelari irabazi zuen. Bai. Eta gero berriz bigarrena bere lekuan, aurrelari, eta iazkoa berriz Olaranek eta Lopezek eraman zuten. Zortzi eta zazpi. Ea zer eskaintzen digun lehenbiziko setaren bigarren erdiak. Zongi. Atzera Beaskoetxea indartsu, errebote ingurutik eutsi. Bikain. Erreboterako utzi behar, Beaskoetxeak eskuinez ongi, eta ezinekik, etzen erraza. Eta bueno, da llega da, ni lehenengo petzetan egon ganetik pasako txala, baina da llega da, ez da usartu, baina oso behartuta, eta ezin jaso. 2 tanturen errentatxoa Gorrientzat. Ondo dago. Hombre, joan gara sortzian deskantzora, tanto bat. Badoa Gernikarra. Pisatu. ondo. Bikain. Jaso Beaskoetxeak, biladoa Barandika, atzerazpiazpitik, ongi Manol. Sartu, Barandikak. Leku txarrera, baina eutsi Lopezek. Ai. Ito. Zaila. Erki, eutsi. Erreboterik ez da izan. Txula. Eta horretzegoen ez egiteko aukerarik. Meritua anjarri duenari eman behar. Bai, bakaina bez. Eki bastante aurratu onda eta haueko itxide bat ziren, ikusten zuen razai da hor. Baina Txula perfecto, urten ez da baina gaina. Eta ikusten dana, Xabi Barandika kostetxeako tantua baitzea. Horri natzen da, ormabiko bat, mostu pizkat, soste pizkat. Kontradizioan dizela, zein botakete dauen, atzatzera botabiaren dana, pizkate... Aurreko jokaldi gutxi ikusten ari gara, Bapez, oso gutxi. Ormabikorik ez da ikusi dugun? Ez. Gero, Diego pizkate bentaja hartzen badago gisa arrematetan dago igual, baina horrako zeretan, ikusitxe gaina Lopezekin jokatzen dagoela, bera, ez dago arrisku hartzen.
Hor kasuan, ni uste Barandika gisa remata hori daula. Laugarrena. Venga. Amarterditik eskuinez. Zumaiarra, errebote ingurutik sartuekik. Forma bikoa, ez da berak nahi beste zabaleratu, Barandikaren aukera gurutzatu, sartu Lopezek. Barandika, aukera polita, txapapera. Baina txapapera, aukera erra zuen, garbia zuen. Ona. Garbia zuen, ja Lopez hemen oso atzean geratu da zegoen. Diego Zabalera junda, eta tanto esan, baina. Eta oraintxe aldetxua. Orain arte oso paretsu joan dira. Ondo aukeratutakoa zen, antxe zegoen tantoa. Sei bikote, bi multzotan banatuta. Beraz, bina partida jokatu beharko dituzte lehenbiziko ligaxka honetan. Gaurko honek eman dio hasiera Gernikako Gran Slamari. Eta hor ez du sartu Diego. Tienes que rematar sin miedo, eso es. Este pilota baten bila Barandika. Venga, zazpi gehiago, amagostera. Bestia gaztu, venga. Barandikak txokoan dotore. Diego besta parkatzen, ezaki kenduzik, gana horrien ondo horrematen dau. Xabi gaina pelota, barri zidani gaina lehenengo gaina adegindu bizar luzataten. Ez du asko luzatu. Beasko etxeari aire sartzeko aukera eman dio eta metro asko dira hemen zaintzeko. Gitxinez, bost da erdi sartzen bada usei, laute erdizien sartu dago, da kantxa erdizien azkenean, hormat itorri da eta aukera ondizio bide horre tanto amaitzeko. Beasko etxea. Makurtu, sartu eta gurutzatu ongi Barandika. Errebote luzea. Gernikarra entzat, jaso. Eki, ongi. Urruti semartzegoen, sartu eta nola moztu duen. Perfecto, espero normal. Ondo, ondo. Zoragarria izan da. 13 eta 8. Oso ongi bideratua dute. Lehenbiziko setau. Diego. Se ha roto, ¿no? ¿No se ha roto? La pelota no se ha roto. Erra izan da. No está. Lopezek tantoari eman dio bukaera.
Antxan geratu den izerdi arrastoa lehortu dute. Beaskoetxea. Atzera Beaskoetxeak ongieki. Hormabiko aurrundik iritsi eta berak aukera moztu eta gainera etorri zaio. Pilota harintzi joan oso. Eta gainera etorri zaio ekiri. Tanto bakarraren faltan dira gorriak. Lehen biziko seta eskuratzeko. Ez da hartza horratuta oso ondo bota bizu Hormabiku tantu sartzeko. Urine pesose asmau bidau, bentaja aurra doia eta... Errebote ingurutik, eutsiekik, sartzerik ez ongi. Kanpora. Kanpora joan zaio Lopezi. Zulo ondia zegoen, baina zehaztasun tekniko ondia eskatzen du jokaldi horrek. Baina bezan bazan urran datu zaila bentaja horretan botaleike. Une honetan daukaten abantailak 14 ziren aurretik, orain 9 garrena. Orain digarrena sapuska bat badaukate horrelakoak egiteko. Barandikaren sakea. Hau motela da pelota hori. Nabarmen. Orain dik bintzat. Arki. Eutsi Lopezek. Bai. Ez du barkatu Barandikak. Lopezek larri eramandu eta gero hemen atzeatzean geratu da. Eta oso ongi esmatu. Eki ondo, altura topetan frontizan hemen aprobetxau, mida pelota olako motela dagoenien frontizan alturia aprobetxau eta atzera llego ezkero kapitan general. Baina Lopez leuke arazu joku bieze, bera duke kriston errebesa eta Amarreta malau. Barandika. Sartzerik ez du izan, sake laburra izan da oso baina, gurutzatua.
Eta ezineki gortxe joan zaie lehen da biziko seta. Aurretik alde handia lortua zuten. Eta azkenean 14 eta 8 ondoren bitanto egin dituzte, baina zulo handia zegoen. Eta ezin izan dute lehen da biziko seta beraz. Beasko Etxea eta Lopezentzat. Eta hemen Gernikako Euskal Jaialai pilota eskolako bi umetxo kantxan. Ilusio galantarekin. Egun ematean maisu hauen mailara iristea helburu. Hemen etortzen dira hauek bezala beste hainbat aurrere. Eta oraindik hemen segitzen du maisu lanetan Gonzalo Beaskotxeak. Felix. Bai, uste pila badu hemen. Zue baino zaharragoa da, Gonzalo, baina elkarrekin urte dezentean topo egin izan zen duten, eta... Bai, niri lehenengo urtietan ame jokatzen torren zenin, gero tamaikan, berarekin jokatu nuen gaina munduko txapelketi, jokatu nuen elkarraz, eta gero partidu asko, elkarrekin batez be partidu asko jokatzen nuen. Eta zenbat urte, 3 urte jokatuko gana arek, ez da, ze urtetan jubilauzan, baina, bai. Eta lehenbiziko munduko txapelketan, Alegia Remen eta Kaltzakortak irabazi zuten. Elortza. Jendetza galantarekin. Bai. Haze mugimendua sortu zuen. Ordu, bai. Bueno, pasau zana gero Berton zauzan pelotari honenak, ordu sasoian, huelga hostien etorri ginean, hainbeste urte 3 urtien oginen huelgan, da orduan nik uste dut genti goziekin etorri zala. Eta gero, bueno, ez da sarri paseta, baina orduan pelotari honenak eta dana Berton zauz laura, eta orduan txapelketa gogorrak jogatu zen munduko txapelketak. Eta bai, dana, bueno, txapelketa azkenien ez munduko bakarrik, Euskadiko jokatzen duen, o Cesta de Oro, o edoze txapelketa jokatzen duen, honena jokatzen ben. Eta, bueno, hori aukeri ez zauen, hemen honenan pelotari honenak, eta ez bakarrik bi bete, orduan urtean zer jokatzen zen, Gabonetan jokatzen zen Cesta de Oro, gero besti ezea zen Intercontinental, eta gero iparraldeko txapelketa dana jokatzen dien, eta, bueno, orduan, gero Gernikeko txapelketi beste izenak dini jokatzen zen. Eta gero zuk bigarren txapelketa jokatu altzen nuen munduko bigarren txapelketa txikitorekin, edo hirugarrena izan zen? Bigarrena. Ez, Uzurra, hirugarrena. Biarritzen. Biarritzen finala, Michelena eta Pedro Uzoren kontra. Bai. Eta galdu. Bai, galdu gendun. Gaur reunien izan bazan, igual jokatu bezen dugu, finala. Nik usten da beti izan eban, ez gendu jokatu bihar. Iban, baina Ebrixe botatzen man la hostia, eta ure jauste zen hormatik. Gogoratzen naiz. Eta zerrina botata kantxa osoan, eta ziliken jokatu, ziliken txikito lehenengo gauzi nezatzen. Bueno, lehenengo usasune da, Honetan ziliken jokatu, zaika ezin den nizartzen eban, peloti ezin eban ondo ipini, zelaban itzen eban, horren ezin emon. Eta eure, bueno, erratza jokatze ben, Pedroso gaina besta pelotari bat jotzaili, da horren berak errebesak izartute bota, berantzako ezagun olako arazu, baina gutxeko bai. Eta orduan, bueno, ligazkan 35 da hoi iruazien duen, eta finalien 32 uste izan bat galduen duan, baina, bueno, orduan momentuan jokatu gendun, ze Fontoia ezagun beste eta topera, eskiaretan beharritxe jentia, eta orduan zezak kriston hori.
Baina, bueno, jokatu zen, da galdu gendu, da, bueno, meritxu azkeni, eure momier, bina... Bikote handia zen. Bikote handia zen, Michelena Pedroso. Michelena batez ere, baina atzean laguntza handiarekin. Michelena zen oso estatiko jokatze ban sistema pelota asko sartzaile, zen rematatzaile oso loko espetakularra, baina gauza gondo itxe ban beti. Eta... Gero jokatu ben, mundiala jokatu ban. Aramunuk egiten dut, jokatu bola. Bigarren setean, bana doaz, sake laburregia atera du. Barandikak, lehenbiziko setean, Beasko etxeak izan du, laburregia, orain honetan Barandikak. Boskarren pasa izan du eta gehiago egiteko lizentzierik ez dauka. Eta horrek sakatzailearentzat gauzak zaildu egiten ditu noski. Orain lautik zazpirako eremu horretan errenditu behar 12 metro horietan. Bueno, parte batetik bizkat suerte badauka Diegok Barandik ez da pesaki asko sartzaile, horri txarra da, igual sartzaile bat dugu aurrien, aia bizkata justu amizu gisa zakie, eta horren kontradizuk aukera gisa gutxin dago, erramatetako eta sartzeko. Baina, bueno, bera Xabi ez da sartzaile hanbixe eta erramatetzaile eta orduan hor asuntu bizkata lasaia jogateko dugu. Eraman Beasko etxeak. Barandika. Zena bajatu da, Jo. Ondo. Goitik bera, nola, jeitsi den pilota hori, eta salduta geratu da. Bai, da, Imano López. Bosgarren kuadru jodau, da gainetik pasauta, Beira. Ja. Bai, lau kuadrun, lau pasautxua jodau, Zer, jaikizin dauen, Bueno, Mexiko zaten el tesoro de Cosío, han zauen horre bosta ardi zer ingurun da zer bat. Jote madezu, baina Mexikon, eixira sartezi da, jote madezu, baina reboti jote ban, igual 10 metrora, atzien, bai. Eta hori zerbait zegoelako, lurrean. Bai. Zeuze desberdina. Bai. Zaten ben el tesoro de Cosío, Cosío zan frontoko usa bat, tesoro de Cosío zaten beti. Zetxapa gainekoa eta ezin Barandika gaizki ere zaio irten, baina hor hain azkar joaten da pilota. Ez dira kontrolatzeko erresak izaten. Begira, hor sartu duenean aukera zuen. Zain onda, nipestot ondo torriakola, bera utzein dau,
López errebote ingurura, Eutsiekik. Lau eta bi. Ez dut oso eroso ikusten Barandika. Ez, bueno. Eta burukan, otzan pelota kantxan beraia iruazti kosta itzen da, baina gaur, bueno, batzu itzen da bin, eta hori bino joko gehiago duke, Barandika, baina, bueno. Ikusten dana Diego eta López asko arriskau barik partidu horra erutzen daula. Sendotasuna, beren lekuan daude, ongi ari dira, baina gauza harrigarririk egin gabe, aurrera ateratzen ari dira. Lehen da biziko seta, 15 eta 10, bigarren hau, 4 eta 2. Luze, ongi eki. Bo! Errebotean nora joan den. Lekutara joan da. Pilotalekuak 57 metro luze. Errebotea zenbat izango da altu. 8 metro. Ba, holako bat. Lekutara joan da. Ongi. Atzera Barandikak. Erkieki. Bikain. Pilota oso zaila sartu du. López bizkarra erakusten. Ozta izan da barruan. Erki Barandika, ongi López ere. Oso ongi. Tanto gogorra doa, eta ona. Barrura. Atzera ekik. 13 López. Ozta izan da balekoa. Ongi gurutzatu ekik. Eutsi Lópezek. Eta pasa erra. Erra benetan. Erdibidean harrapatu du horreki. 5 eta 3. Ni pentsatu, luzetu bala uzestue, jaiki hondirik ez da guen. Luzetu bala uzestue, ni pentsatu, hortxe eta betxik luzan, Ni pentsatu bera pentsatu bala, jaiki hondixengo bala, eta jaztotza, pereik emon. Eta gero ia, saskien luzatzeko ere berandu egin. Berandu egin, bai. Diego Beaskoetxea. Jaso Lópezek, Barandika. Jaso.
Erki Barandika, bikain. Hor, Beasko etxea bera baino zabalerako harrapatuta zeukan. Eta eskuinez oso bizi, aurreko orman jeitsi erazi. Eta Lopezen jauzia alferrikako bihurtu du, beira. Oso ona. Eki utzi egin behar, ongi Barandika. Ondo. Ongi Eki. Bai, Oso zaila zen, eta berak tantoa gainera. Eta berak tantoa. Merezitako txalo zaparra da. bai, nik uste berandu ibili dala eki bera, ikuste zan, igual Xabi Salaie pelota horre aiego, baina berandu hasia korrika. Eta gero zaila izan du oso, beira. Bai. Itxu, berandu hasi da. Nondik joan behar izan duen, eta sartu. Da, geratu. Eta gelditu eta gainera. Bai, tanto. Berak bukatu. Erra benetan. Bosna. Barandikaren sakea. Ezin Lopeze. Lehenengo da behin dio pelota hori horrematau, bentzete rebotera, eskure bototza ekidi. Aurrien hartzen da nien bentzete rebotera. Askotan aurrela izit, juten peloti hor jotera, eta joten bezamarrien, kontrari xugatzen dago beberatzea marko adrun, da berak hormara bota. Xabi Barandikaren sakea. López. Eta orain honetan utxondia ustaiaz jodu eta kanpora joan zaio. Diego begire hasi da, sartu orduko eta orduko segundo bat, dezima bat, galtzen baduzu peloti, erretze, utzeitzen da. Horrek usiko da ontxe, San Barandika Diego begire hasten da, sartu orduko. Ja bizti, bido, ja tak, berana. Ja zer ingo dauen, Diego. Barandika atzera. Ja, hori da. Zartzen badezu beti atzelarixe pasau betzen. Horain honetan, pilota garbi xamarra. Zumaiarrak galdu du 7-6. Pauso bat aurrera modan esartu ingoan, baina, geldik onda eta batzuk ikutzen konfiantzak ikutzen dago, horta pelota sartzeko eta horren ez da aidera topeta joten. Beste pilota bat atera nahi dute. Igual niko barri bat, moteltxu hau da izan dizela eta ja. Oigu lapurtu induzan, ez dakik ze pasan lan. Dale, esta.
Dale, dale, 4. Solteñas, Pilotariek beharroa da konturatuko zineten, hoi baino garbiago iritsi zaizkizuela zenbait soinu. Pilotariek mikro bat jarria dute. Gero tantoa bukatzen denean hots hori ez du noski zuen ganatzen. Are gutxiago euren artean hizketan ari direnekoa, baina pilotaren hotsa bera hobeto entzuteko eta mikro bat aramate eta lentxeago orain ikusi dugu arazotxoren bat bazuela. Barandikak aurretik berriz erabat askatu egin zaio Lopezi izerdiagatik eta unen bazterrean utzi behar izan du. Eta orain Zazpina. Lehen berdin usten jundire, zein dio, Zazpina. Alaxe joan dira. Da gero amabide jundira, amaika eta Zazpi usten dut. Gero amalote sortzi. Orain txeutxi behar Urdinek. Eta zinean dabil, errematean zinean dabil, Barandika. Torri ondiri gabe, inspirazio ondiri gabe, hemen ere ja sartuta aukera garbia zuen, baina txapa bera alde egin dio erremateak. Eta horre rematiok honen kontrabarretz Diego eta aprobetxetez badao koste izango da pairu hastia. Zortzigarren tantora iritsi dira, eten alditxoa beraz. Eta hemen dituzue orain arteko zenbait pilotakada ikuskarri. Eta huts nabarmen. Ze pilota sartu duen horrekin. Eta hemen berriz oraindik ere zailago hau izan da harrigarria eta gero tontoa berak bukatu du gainera. Hor Zabalerantz ekarri du Beaskoetxea Ormabikoaren mehatxuarekin eta berak txokoan pasa. Bezalan gatu da, zehau korrik ez oitzenin hainketan indarra bida, gero Zara orduko geratu eta bota pelota. Bai horixe. Zer gaina be, hau Zari ez oso eskasa da horretako, beste Zara gogorra, bonun eskotan hainkia pitxe dezu eta gatzen duzu, baina hau ez. Hemen pitxe maizu hainkia, bazo ez publikora. Erratza bai manejetako, baina jokatzeko ez da... Ze aurre, jugadio botaten dozuni, nahitxe justuen basu ezaieketan ja bilurra zuteza. Ze badakizu, Zara horre ez dutzule gatuko, ez dutzen ja publikora juteza. Eta min hartu leike, Min hartu leike, okati jamat, odo zer. Betiko Zara gogorra baskoz obida, holako gauzetan. Sare metaliko astu nahiek gorputzari ere utzi egiten diote eta hemen berriz hau arrantzako sariaren antzekoa eta Beaskoetxearen sakea. Ez du pasa. Ez du behartu.
Erreboterako utzi duekik, ongi. Erki Barandika. Normabikoa, Doktorea, nola engainatu duen. Bai. Gaina be, botara momentu duzten hori ikusi nagoela Diego Jota zelan barru ezoian. Erra izan da oso. Berriz ikusiko dugu, hemen sartu eta gero, beira. Hori da, engainatzea. Zoragarria. Bueno, Zortzina. Ia guain. Orain eutxi behar. Bai, hon jaurritzen bada hiru lote tanto takada baten azeitzen dit, hiru hasi. Bigarren eta. Barandika. Zaila, Eta gero hemen zabaleratu egin du eta Beasko etxeak zesta muturra egin ukitu bai, baina sartu ezin. Bai, nik usten dut, zerak López ezatzala hori neutzartuko nera, baina ez da, eskatu batza. Zolakun eskatu mitza, agitxeko beratzen dagoela. Zer bota zabalera indago horrekin. Bai, intentzio osoa zuen. Barandika, errebotea barrura. Ongi López. Ez, ba. Saskitik irten zaio. Bai, betan egon da. Saskitik irten zaio, ia sartua zuela uste nuen, baina... Eta ala izango zuen, hemen ikusiko dugu. Baina irten egin zaio, ies egin dio. Bederatzi eta zazpi, 10 eta 8 barka. Eki pilota zaila, baina eraman. Normabikoa Doktorea. Hori, goi samarri jodau eskerra orman da, pentsate kanpora doela, bila barru jodau, Bai, gaina Diego ondo gutatzen da, Normabiko goi-txik. Egira. Gaurreko orman pixka bat, jetxi da eta barruan. Aita Gonzalo golpez eta mugatuagoa zen, baina artista galanta. Bai, bai. Tanto bukatzen aparteko trebezia zuen gizona. Bai, basak izan peloteo uste bat berak zeuken indarrik eta orduan gatxau zala tanto itxi eta orduan beran aukerak beti aprobetxetan. Nola bilatzen zuen pilota eta... Eta dan eskumikin sartze ban, gero rebotin beti lurran kontra jote ban eta... Korputzaren indarra aprobetxatuz, erortzen ari zela. Bai. Pilotaria. Hori, pasatzen ez da. Habilidade... Ez da guzu indarri, azkeni habilidadik ez tezu, sorterin bidezu, ez da. Baina batzuk ez dute, izaten ez bestea, ez bata eta ez bestea, Bai, hori da. Bueno, danetek guten da, ez da. Zintzilik jarri du pilota eramanekik eta atzeratu ongi López. Ea orain, ezin. Doktorea. Doktorea benetan. Lópezen txitsak luzea. Ikusi da eki aurrien dagoela eta hor sakatzutza indargaitxua plus txikitsu bat emotza, hanetik paztako. Eta ondo gatu da, txitsak hain dago, Justen nuen gaitxua urtengo gala, Ekik ere hori espero zuen, baina ez. Amarna!
Pilota zaila ongi. Jo, zulu-zuluan, Bai. Berki jeitsi erazia. Ongi. López. Pikaineki. Ze susto eman digun. Ze susto eman digun. Ostras. Sarea badago, baina... Bai, espero ez. Ikusi duen pelota norberan atorri da. Bai. Kolpetik hemen geure gana. Ezin dio geure aldera eta... Susto eman digu, bai. Zauten zabalera, ostras. Zuzenean. Nik zaten eman, ondala, zare barita jokatzen zala. Horixe pentsatzen nahi nintzen. Jole! Zela izango zen, Horixe pentsatzen nahi nintzen. Hildakoak eta ere badira, pilotalekuetan, eta ez estapunta makarrik, baita eskuz ere, bai. Pelota. Badira, bai, pilota hildakoak ere badira. Zestaz bai badakit, eta bastatu begixe galduta, eta beste batzuk oso txartogatuta buru jota, baina hori haitxin usten dute. Esaten dagoen, beste horbea izan bazan pelotazu hartu banean buruan, honutxe azizile kasko egiten. Baina hain da gorra, hain da trinkoa pilota hau. Eta astuna ere, bai, eta hartzen duen abia da, eta hor ez dago txantxarik. Bai, hor pelota hori, pentsa, igual, lurrin zier etorten da pelotari, joaten bat zurkatian, jauzitza, oso gogorra da pelota, oso gogorra. Aste honetan ikusi ditut teniseko zenbait jokaldi bitxi, Wimbledonen gertatutako zenbait jokaldi bitxi, eta binaka jokatzen ari zirela, badakizu, sake ateratzera doa, eta bere laguna aurrean egoten da, eta batek, sakatzaileak, bere laguna buruan jo zuen. Eta ez zion azkurerik ere egin. Ez zion ez egin, emango zion, txakateko bat, baina ez eskurik ere ez zuen eraman burura, eta hemen berriz, pentsatzazu, pertsona akatu egin dezake horrelako batek. Ni gogoratzena behin Bilbon Deportibo jokatzen, eta rebote bat emizka forzauta hartu neban, jarrik ez, normalin txartu hartzen bat ez dut soltetan ondo otorrezkero, bai. Eta engaintxau ineban, joneban Lander. Eta, zeur ez. Eta, nahilengo konturetu zen, ez da izer. Eta, buru etorriak hone, ostra, buru jo, oste. Gero, mareo, zera, ostras. Zerrein, baina beraia pentsatzen buru jobala pelota hori, gero azizan, bala, letxe, mareo go. Azken izan pasade zer, baina aixe bera sensazio izan, ze pelota zan nahiko hor jo. Da hori, etxik, diotzut, bera konturetu zanin, burua jobala, ostra, gero pasapatau zan nervioso. Makina bat eskapa da, egindako azarete. Bai, makina bat. Asko. Eta normalien rebotien zeten da, ezta? Ze igual urteten dutzu, pentsetezu. Zemat askotan ondo urteten dutzu, ote zana, ze pena. Bokailua jauzi. Bai, hori da, bokailua jauzi. Ze pena, ze gaina be, 10 da 12 jundira, hor tanto egin ezkero, daukera hundizu bide tanto itxeko, 13 eta 10, biarraz eta irazteko moduan egiko ben. Den alde zeukan, den alde. Baina oinarrizkoena gutxe egin dio, lehenbizi, sartu egin behar da. Bai, defetza, nun irugarren kuadro, laugarren kuadro, bertan nona. Bai, aukera garbi zeukan, zertarako, dejada egiteko, zertarako. Edo zertarako.
López. Erreboterako utzi behar. Beasko etxea. Goiko txapara. Asko balio zuen horrek. Bai, bueno. Eta amaiketa mairu, ja. 13. tantoa urdinentzat. Lehen bizikos eta gogoratu gorriek irabazi dutela. Eta bigarren hau derrigorrez irabazi beharra daukate. Barandikak eta Ekik. Itarakos eta jokatu alizateko. Beasko etxea. Epa, jora, mindao. Eta tanto urdin. Eki lan handia egiten ari da, Oso ondo da bide, oso ondo. Lan handia egiten ari da. Bai, pelota asko sartzen. Pilota txar asko sartzen eta tanto batzu bukatu ere bai eta... Bai. Orentxe aukeratu behar. Orentxe baliatu behar aukerak. Asko etxea sartu da, txokoan, eta tantoa gorri. Aztertu ere egin du, eta... Bai, bueno, esotu bitxen dipizkat horrek, lehen guztu badira, eta gero Ameriketan karren kontra jokatzen daue, eta orduan... Lehengusuak dira, naiz eta adinean alde puska bat izan, 9 tanturen aldea badute. Bueno. 9 urteren aldea. Bai. Ez da nik digo zenbat uste du... 38. Aurrera doa. Bai, hori gogoratzen azan, hori debuten urtienak gogoratzen, baina akarrekin jokatu edun bakit txapelketa bat Bilbon, da iruazi gendun. Momentiko eskorra, ez da ido amazortzi bat urte, ero meretzi olako matibiko ban. Ba, bigarren seta. Bikote urdina irabazi du Barandika eta Ekirentzat izan da bigarren hau, eta hirugarren set erabakigarrira joko dute jarraian. Gogoratu honen ondoren Goiko etxea eta Lekerika izango ditugula. Erik Mendizabal eta Etxetoren aurka. Eta favoritoen artean desente aipatzen dituzte ondorengo partidako bibikoteak. Bai. Goiko etxea Lekerika, Erik Etxeto. Bai, gaina be, bueno, urtietan espaldi jokatu gari da Erik hemen. Eta Ameriketan ikusi duzu Triple Crown, dana irazi dugu, kiniela geixen, parejetan, banaketan, dana irazi dugu, jaukte pillo baten. Eta, bueno, ikusteko gogua, ez da, genti, hemen, azkenek urtietan ez da jokatu, eta ikusiko dugu ze maia ematen dagoen, ez da. Gauzak estu dira. Estu direnez. Hirugarren setak erabakiko ditu hemen gauzak. Eta hirugarren horretarako kantxaratu dira. Lehen partida honetako 4 protagonistak.
Hirugarren seta hau dakizuenez laburragoa da, 5 tantura. Eta bizi-bizirik iritsi dira Barandika eta Eki. Beaskoetxea eta Lopez favorito izan arren parean dira une honetan. Eta Eki esan eta esan ari zaio Barandikari sartzeko beldurrik gabe, bilatzeko pilota. Haze ziztua. Sekulako abiadura zeraman pilota horrek azpi-azpitik giro baztertu ere egin zaio. Bat eta huts. Uste da punta jodagoela, hain arrimotasuna punta jodagoela. Sake luze. Indartsu Lopez. Bikain. Eki leku txarrean, baina ongi moldatu da Lopez. Eta ezin. Erreboterako utzi behar izan du eta gero jartzeko demorarik ere ez dio eman pilotak. Olak guztan nik usten dut Barandik esan sartu nik usten izan da kaik izitxe badago ganetik pasako da. Labur, baina ongi gurutzatua. Labur geratu zaio, eraman Beaskoetxeak. Ekiren pilotak ala indartsua, Bikain Lopez. Barandika, errebote ona. Zura. Eta gora. Pilotak da bikaina izan da. Oso bikaina. Zularen bila eta asko behartu du, oso behartuta. Saiatu da Barandika, baina gora alde egin dio. 3 eta huts. 5-erako. Luze.
Pasa. Eta lehen esan dugu, ez zeukala gehiago sake luzegirik ateratzeko lizentziarik, 5 da mugatza desarritako kopurua. Eta 5. izan du hori. Beraz, zuzenean sakea Barandika eta Ekirentzat. Ongi, etzen erraza, Horain berak astindu eutxi Ekik. Zabaleratu egin da pixka bat, errabese zalere. López, bikain, eta ezin Ekik. Osongi, Manol. Zer raro, bitxatu dute errebesak esartzi hori Manol, Zabaleti eskumiaz berak edek eta ebole tanto ero, bueno, erratza bat betzet. Bai, oso zabalean zen. Eta daukan eskuinarekin aurkariak tantzan jartzeko moduko pilota zuen, baina errebesez ere lortu du hori. 4-1 partida erabakitzeko aukera Beaskoetxea eta Lopezentzat. Eta bukatu da. 5-1 irabazi dute. 3. seta. Eta geixiago ote ziren pentsatzen genuen, Bai, geixiago ote ziren alere estutu dituzte, Bai, bueno, ikustxe biharren seta, oso ondo jokatu da Urdinek. Eta, bueno, azkenien 3. seta, nik usten dute Gorrisek ez dutzela mone aukera hondik urratzeko bez, da, bueno, azkenien 5-1, ezta? Gorrisek eixari, nik usten dute pareja moduen askoz hobetua konpontzen di. Eta esan biako da, nik bestotekik kiston partida jokatu daula, eta, bueno, bizkate fallo zezan gontzut, beran gustora ez dagoena jokatu, Barandika izan dela. Eta nik uste hori haitxi, Gorrisek irazi daula. Eta irabazleetako bat, harrapatu behar dut. Hau leku arriskutsua da elkarrizketak egiteko, baina ea moldatzen garen. Hemen txedut, irabazleetako bat, Diego Beaskoetxea, zoriona, Diego. Gergaso. Bueno, partidu estua izan duzue, lehendabiziko seta, lasai, nik zeinduko dute, lehendabiziko seta nagusitasunez irabazi duzue, baina gero bigarrenean harrapatu egin zaituztete eta gauzak nahiko estu izan dira, Bai, joko asko zetorri diez gerona, eta ere ja bigarren setien guretzate igual kantzeuen gara purbet, eure gaztia badiez fuertia dauz da, bueno, azkenenek ostein asko. Bueno, favorito zineten, bikote indartsua osatzen duzue, esperientzia handikoa, maila handikoa. Bueno, bai, lo que pasa que urtik aurrera doaz, da azkenien izenak bakarrik ezin jo irazi, eta gaur ikusi gu moduen, dana ondo inbigu pareja oneri irazteko, za? Bueno, orain beste bi bikote indartsu izango ditugu, hauek ere favoritoetan sartzen direnak. Bai, nik uste 3-4 pareja duzela fuerte, da honetariko bizek, edonok aldo irazi, ze txapelketi, ez da? Aldago bakarren bat bereziki bildurtzen zaituenik? Ez, goikotxa eta leke pasan txapeldunek, horrek igual izango dizfortien agoin momentuen, baina, bueno, ikusko gu. Eskerrik asko, Diego. Goazen babesera, hemen arriskua dago eta. Bai, horixe. Urreko kaskua ze urte mikezu. Bai, lehen aipatu dugu eta horixe izango zen marka. Hemen txeituzue partida honetako zenbait pilotaka da ikusgarri. Eta honen bestez eten alditxo bat egingo dugu. Goratu Gernikako Gran Slamaren 4. edizioa hasi dela partida honekin. 6 bikote jarri dituzte, 2 multzotan banaturik. Eta lehen da biziko multzo honetako
lehen puntua bikote gorriaren zat izan da. Beaskoetxea eta Lopezentzat. Eta jarraian bigarren partida jokatuko dute beste bi bikote indartsuk alde batetik Goikoetxea haundia garaipen zerrenda ikaragarria duen mutila eta Goikoetxeak Lekerikarekin jokatuko du aurkariak Erik eta Etxeto izango dituzte. Aurrez egin dezagun etenalditxo bat. Gernikako Jaialai pilotalekuan partida ikaragarria daukagu aurrean. Goikoetxea eta Lekerik alde batetik, Erik eta Etxeto bestetik. Hemen duzue, Iñaki Goikoetxea, Zumaierra. Puntista ikaragarria. Potenzial. Eurra. Bai, mutilitzela altua, indartzua, eta, bueno. Eta historiala garaipen zerrenda beldurra emateko modukoa. Bai, hainbeste bier munduko pareketan gotzonekin munduko txapelduna hainbeste bier izen da, eta gero banakaka, bueno, ez da izen bat bier. Amarrego. Pilo bat. Hasi daba partida. Sartu du Lekerikak. Ongi Erik. Bila doa Erik. Atzera. Errebotea Goikoetxearentzat. Errematea Zabalera, baina kanpora joan zaio. Arrisku handiko jokaldia da hori. Bai, nire partida dizu, hori iguzu gainente moztu bat, tanto bat, baina ni beti zatza horrela izai horrako ikesin. Zabalera jute mazta gaina be, kasualia zamartik ingozu, zamartik ez, eunetik ingozu iru. Atzan ane aurrela izek hartzen motzu kontrarizuk, horre aukera hondizu euke berak tanto itxeko. Mostu bierruzu barrure. Zeran hartzen badau, bagizu ganen zin dago joa, igual bota, atzera botako dago, baina han Zabalien hartzen badau, aukeri bota zuitzela tanto bukatzeko. Lehen da biziko pilota beraz. Erik Mendizabalek galdua. Pilota aldatze erabaki dute. Goikoetxeak eta Lekerikak. Iñaki Goikoetxearen sakea. Lekerika. Angi lapurtarra. Rebotea Goikoentzat. Hori da erraztasuna. Hori da erraztasuna eta ala. Goiko karentzia askotan eskumia esforzaute hartu, hain indarrazka dauke aurrela izeken duitzen dago. Batzuk igolua justo Pontiza hiega usta ditzen dago, baina honek ez, honek
txartu hartu askotan kendu itzen da. Bi eta huts. Etxeto. Erkigoiko. Lekerika. Ondo. Pilota sartu da. Eta bera gastindu. Esku bakarra egin. Hori ere sartu. Hace tanto jokatzen ari dira. Lekerika. Barrura Erikek. Goiko etxearen Ormabikoa. Bote handia egin du Eriken aukera. Zirrizta. Bikain Goiko etxea. Zaila sartu du. Baita Etxetok ere. Hace tantoa. Erki Etxeto. Ondo. Zilotik. Eutxi Lekerike. Erik. Bikain. Beste txapagaineko bat, horri ere eutxi berdea Goiko etxeak eta berak astindu orain. Tanto ikusgarri jokatzen ari dira. Gora. Ezker Orman gora joan zaio. Azkenean galdutako pilota batek erabaki du, baina makina pilota txar eraman dute. Bai. Pilota txar asko sartu dituzte. Bai, Goikotxeak bi bider moztu du Erikek, eta baina ondo moztuta, baina esko batekin barrura, oso. Pelota txarra izan izartzeko, eta baina sartu jo. Ongi Etxeto. Bila joateko agindu dio Etxetok. Atzera Erikek. Ezin pasal ere. Ormabiko Lekerikak eta tanto! Haze tanto aginduen Unai Lekerika bertako semeak. Gernikalunoko semeak. Neiko indau zartzi, txarto torreko pelota hori. Nazartut, ez bota dagoen, Beira. Guztiz engainatu ditu. Aurkariak biak. Ikusi dugu batera nola hasi diren barrurantz abiatzen. Lehenbiziko pausoa batera nola eman duten barrurantza. Hiru eta bat. Eraman Erik Mendizabalek. Sartzeko agindu dio, baina Goiko etxearekin topo egindu eta tantoa buelta eman dute. Bai, botado momentuan bertan onda bera, Erik, ez izan dugu pelotik jarritxu. Hemen ikusiko dugu atzelariak sartzeko agindu dio, baina elkar dio dute. Ez du sartzeko aukerarik izan Erikek eta Etxeto jokoz kanpo zegoen hor.
Baina tantoa errepikarazi egin dute epaileek. Ongi Etxeko. Eskuinez Aeztarra. Eutxierikek Zabalera. Ez du asmatu. Eta Goiko Etxea Garazerra egin duen. Ze abiadura eman dio Ormabiko horri. Eta bigarren aldiz ere egin du jokaldi bera Erikek Zabalean moztu, baina bat kanpora joan zaio eta bestean bere burua saldu. Bai. Kontu zuki bideo, Goiko gaina bet, ikusi dezuzta. Hor Zabalien hartu eskero, zeitzen daben. Sekulakoa izan da Ormabiko hori. Ongi. Erik. Ormabiko Alekerikak eta beste bigarrena. Ze hasiera eman dion partidari. Bai. Ondo botata gaina be, ez pentsau edo zelan da. Oso ondo. Oso ondo. Horrepe, zeutzen di, Danian alkarren kontra jokatzen dago, así que... Benentxiago aipatu du, Felix Espilak, Danian marka ikaragarria duela. Erik Mendizabalek. Nagusidan, zazpi urtez irabazi du Koroa Hirukoitza. Eta horrek nagusitasun handia erakusten du. Bai, Danian ikusten da kinielak, bueno, hori etxi dinutut, gaina be, ez da bardine kinielak eta partiduk, eta hori etxi, bueno. Gero goitxu biza, partidu beste ritmo bat hartu bizu, zabe, Galen Beaskoetxeak berak ere esan digu. Azkenerako luze egin zaiola partidua eta nekatu egin dela eta gero pilotaleku exigente hauetan oraindik ere gehiago eta gainera partiden erritmorik gabe baldimazatoz hau ez da tantoa jokatu eta atxeden hartzera joatea hemen segi. Hori da. Hori etxin dinutut, hori pizkat hartu arte zaure ritmo hori arrazi bueltau eta beste kinilan tanto bakotxa da azkenengo bali lantxe eta orduan beste ritmo bat jobatzezu askorki bizkorra eta dana baina partidunez inozu horta zeustutzen hogiarren tantureko zaz hilde orduan ez hartu bizu ritmo hori eta eutxi eta lasai eta pilota zaila sartu du hor ongi Lekerika. Kanpora. Kanpora joan zaio Goikoetxeari bai. 2-5. Lekerika bet Danian oso ondo, bueno, hemen bai, pasan urtien ondo jogatu ban, bueno, atzien, honen eta iku dela, nortzeko. Egun nire Markinan jogatu ban partidua eta oso ondo jogatu ban. Da, bizierreko ez dabe, Markinan. Txokora, Goikoetxea, Gongi. Mendizabal. Ondo. Ikain Etxeto.
atzelari veteranoa eta ofizio handikoa da, Etxeto. Bera, veteranoena, 40 urte, bat gutxiago. Etxeto? Bai? Ez? Ez, Datuetan ala abedi zeigu. Goiko Etxeago 39, bai? Bai, hori bai. Etxeto ez, Etxeto gaztida. Eta izemat urteiko txun, baina otamarrik ez da uste dukenik. Ez, No, sigur ez dakit, Txapara joan zaio Mendizabali. Zer pena, ondo gutata, Aukera garbi-garbia zuen ez dakit, baina errematea onna izan da. Onda zen da, bai. Txapan gaine jo balau, tanto itxeko moduan zen da, baina... Hemen txeguzu, Engaina bidea, berabe, Zazpiko adroan zuen, eta engainatu egin du. Seiter diraino joan da gero, eta hor txeguzu, engainatu egin du, baina... Gero... Be xamarretik ere egin du nahiko albotik. Bai. Nahiko albotik. Fronto honetan segun ze pelota dan etxen dago, albotik bete sartulik tanto, Aire, dela! No sé. Lekerikarentzat. Ondo. Bikain. Ondo. Ze pilota sartu duen. Unai Lekerika. Mendizabal. Rebotean Goia libratu du, Goiko txapa atzera Mendizabalek. Beste rebote luze bat. Ongi. Signori, jauzi egin du, baina moturrarekin ikutzera bakarrik iritsi da. Hiru eta 6. Multzo honetako lehenbiziko partida dau, Gernikako aurtengo Gran Slamean. Hiru multzo, bi multzo bakoitzean, hiru bikote. Multzoan Beasko Etxeak eta Lopezek lortu dute lehenbiziko puntua. Ea hemen zer gertatzen den, bi bikote handi hauen artean. Goiko Etxeak ez du barkatu. Erikek ezin kendu, oso motz ere atera du gainera. Bai, ez da ondo eta. Iñaki lena, pasan ultim, minio geixa seguro rematetan ez dute ikusi. Iñaki normalin berak dauken potentziala, beti atropelleta eta zera, pasan ultien, Ormabiku, Kostauak, ikusi noan, pasan duten beste rematetan sekulu ez dut ikusi. Eta urtik aurra junela, geixa.
Niko horatzena katxinaz hori, katxin zezan olako estilu, pelota asko sartu eta kostaitxeakon erren hori. Eta gero urtik aurra jundena, ekiziban ematetan kostauaz da asko. Oi. Ze pilota eraman duen. Bai, ikana, torriako zenin. Zabalera Goikoetxeak, Erik Gormabikoa, barruan. Doktore. Eta orain arte, ez batak eta ez besteak ez diote bat ere etekinik atera Zabalean moztutako pilotei. Ez dieten ez bat ere atera. Ez da ondo, ez dut ondo urten. Zabalera, neko erdire urtetzata. Gero preso. Preso geratu da eta arro, Gormabikoa, Doktore Erikek. Lekerika. Txokora erki engainatu du. Oso gire. Bost eta zazpi. Sakea Mendizabalentzat. Ondo. Gain. Etxeto. Etxeto ondo, xili, gortxe, beran lan haitzen. Zuzen. Luze, rebotea, zazpiter dira ino Goikoetxeari. Erki Lekerika. Pumpa Laster. Moztu. Jaso, Iken. Goikoetxea. Txokoan erremate ona, ongi Erik. Behartuta iritsi da, baina bikaineraman. Jaso Lekerikak, bila Erik. Ordu aukera, atzera, ez dio pilotarik pasa. Aukera ona zuen. Bai. Eta hor ukitu egin du. Eta 6. tantoa. Lehen esan dizuegu mikrofonoarekin jokatzen ari direla pilotariak eta batzuek eragozpen handirik gabe amaitu ahal izan dute partida. Baina izerdiarekin eta arazoren bat izan du lehenbiziko partidan Lopezek eta kendu egin behar izan du eta orain antzeko zerbait du Etxetok. Bai, lehenan gupe erabiltzen du olako da poltsikun sartuta. Bai, orain ere ala dauzkate poltsikun sartuta, bai. Erremontean ere egin izan dira alako aprobak. Hotsak asko laguntzen baitu lehen esan dugun moduan. Ja.
jokoari beste grazia bat ematen baitio, eta eta nahiko lan badu Etxetok, laguntzaile batekin ari da baina. Orain bai, lortu dute. Sakea Erik Mendizabalek aterako du eta partida berdintzeko aukera dute urdinek. Zendet, bost da bat hasiera partida hau, ezta? Bai. Ona arrebe zen dagoen, bat da besti bost. Ondo! Ai. Eta zailarriño! Ze pelota! Ikaragarria sartu du Lekerikak. Ze pelota sartu duen. Oso zaila. Venga, aquí está, venga. Tanto, bicho, vale. Venga, voy. Biladoa Erik. Erdibidean geratu da atzera. Eraman Lekerikak, baina kanpora. A2 Jaun Andreok, A2. Arrapatu dituzte. Bete-beteko partida. Telebisten erratza ikusten da, sartzen da baina momentuan. Oso zaila izan da, teknikoki benetan zaila. Erik. Lekerika. Goikoetxeak jokoan gehiago sartu beharra dauka. Bai, baina, kendu itutza. Ormabikoa, Erik agarrapatu eta berak aukera, beste Ormabiko bat. Aurretik dira urdinak. Jokaldi horretara, Goikoetxearen Ormabikora iritsi eginda Erik. Eta behin harrapatuz gero norberak izaten du aukera, eta ez du barkatu. Beira. Gara izabiatu da, hankarinak jauzi galanta egin, eta gero berak bukatu. Iritsi dira, set honetako atxeen aldira. Eta bizi-bizirik dago partida. Bai, emote ben gorritxiek bosta batien, erretzen jungo zile, baina azkenean, ni usten dute hone urdine lan bikaina izin dauzela, txeto oso seguru, errebesak inatzera, bim-pom, eta Erik aurrine atrapetan dagoena, aukerak aprobetxetan dabil, da hor hasiera nindago pare batu utzo, esaten dana, baina zontzien oso ondo da bizet, eta nik uste pareja oso gogorra izin dagoela. Multzo honetan bibikote hau ez gain Ormaetxea eta Aldazabal daude.
Eta beste multzoan berriz, Beasko Etxea Lopez eta Barandika Eki bikote ez gain, Egiguren eta Intzak osatutakoa. Baina hundiko torneoa da, Gernikako Gran Slam hau. Eta gaurtik abuztuaren 10 bitarte ikuskizun handiak izango dira. Gernikan beste zenbait lekutan bezala, Martinan esate baterako. Sakea Erikentzat. Erik Mendizabal mutriko harrarentzat. Trinidaden sortua izan arren. Saskia lotu. Arnasa pixka bat freskatu eta kantxara. Pasatzen utzi dio. Lekerika. Ongi Erik. Normabikoa. Eta Goiko Etxeak aukera ederra galdu du. Ongi iritsi bai da. Bai, ez da, ondo bota Erikek, baina Goiko Etxeak utzen da. Gaina, beza usan duzun, aukera onak bikoan handizatu itxun. Ongi iritsi da, hortxe duzu, eta gero utz egin du. Ez du asmatu, sartu izan balu edo zer egiteko aukera. Eta ja Mendizabal galduta gainera. 9 eta 7 eta orain krisialdia. Gorriek. Aspaldian tantoik egin gabe. Eta derri horregon egin beharrean. Partidaren set honek hartu duen dinamika aldatzeko. Atzera Erikek. Ongi Lekerika. Rebotea. Hori da katza hori. Batzuetan alako gorpuzkera daukaten pilotariek bai palanka izaten dute, baina honek palanka bakarrik ez. Eindarra. Beso luzeak, baina hori bakarrik ez. Gatza da gor. Luzegi. Ongi gurutzatua. Erki etxeko. Zabalera Goiko Etxeak. Eta, ukitu ere ez du egin.
Erraz iritsi da. Erretzer ez zain onda, baina... Harritzeko izan da begira. Mendizabalera bat engainatu du, baina gero, ukitu egin izango du, baina horixe bakarrik. Bai. Horixe bakarrik. Bederatzina. Sakea labur baina ongi gurutzatua. Goitik berako errebotea Punpalaster sartzera behartu du. Eta ezin jaso, aurretik dira berriz gorriak. Bai, Erikek hori pelota asko sartzen dago, normalin, Ez pentsau. Etxeto. Oso ongi Lapurtarra. Goiko Etxea. Goki. Eutsi horri ere. Punpalaster. Goiko Etxea Zabalera berri, zarrapatu Erikek berak aukera atzera. Irten da bai, zazpitik errebotea. Ederki Etxeto. Ez da iritsi. Ia lekurik ere ez gero libratzeko. Amarna. Begira. Horixe da Zuloa. Bilurki sartu da, zebaki utzitxema dau, multa etorte pana. Nin hartzeko arriskua hor sartu ezean. Askotan itxizu gehiago, utz. Bihurtan sartzareieko. Normalmente tranquil sartuko bazen duke zen dugu horren beste gutzen baina bihurtan sartzen zabakizu utzitzen mozu guetan etorriko da eta aukeri minartzeko. Amaikan utxe egiten baldin baduzu, horrein laburregi atera du Erikek. Amaikan utxe egiten baldin baduzu, tantoa galdu duzu, baina denbora baukazu erreakzionatzeko, baina anez. Amarna jarri eta gero. Mendizabalen sakea, Erik Mendizabalena, laburregia. 11 eta 10. Goiko Etxea. Errebotez non jarri duen bikain Etxeto ere. Goiko. Indarri karagarrian doa bikain Lapurtarra. Barrura Erikek. Goiko moztu Indarri karagarrian. Eta ezin sartu Etxeto. 12 eta 10. Ez dago gustura Etxeto. Bertan egon da, sartzeko moduan eukri dau, eta, utxein dauzta.
Ez da partido serixo joazen, hola etxeto. Berdan nahi txen, venga. Erik, saietxetik atzera eta tanto, bikain. Amaika eta amabi. Horre behar du indarra. Postura horretan aurkari pilota horrela pasatzeko. Partida berdintzeko aukera. Baina Goiak libratu ditu. Mendizabal, errebotea. Zioken du Goikori. Eta gero suertez egindako tantoa. Suertez egindakoa, pixka bat ies egindakoa zuen. Ezkerror maukitu duenean Zabalerako bidea hartu du eta hor zintzuen zertxo ere egin reakzionatzeko denborarik ez zuen ematen pilotaka horrek hemen duzuen. Eta asko balio zuen tanto horrek. Bai. Momentu honetan gaina tanto danak garantzitsu hasi dira, ez da horren beste baina oin. Etxeto, ongi. Ondo, txula. Ondo. Erra benetan. Ondo. Erra benetan. 14 eta 11. Oso ongi, Unai Lekerika. Ongi, eusten Gernikarra. Azkeneko auperak egina izan da, bi paretaz egindako bi tanto Dotore ere izan ditu. Aurrera joan da, Lekerika bikain sartu du. Ondo. Eutsi Etxetok. Goiko Etxea. Ongi. Bai, Etxeto ere. Txula, txula berak. Eraman Lekerika pilota zaila jaso du. Errebote luzea Goikorentzat. Ondo. Beste bat. Eutsi Lekerika. Erik. Zabalera. Eta txartzat eman dute. Kampoan jodau. Txartzat eman dute. Botea Zabalera egin du oso. Bai. Goiko Etxea ez dago ados. Errepikapenak erakusten digun. Bai, kampuan jodau, justo ertzien gaina behartzea. Kampuan da, Ez dakit ez duten garbi ikusten. Niretzeko bai.
Epaiek. Justo erreixa eta kantxako zea, eskina horre zea jodo. Epaiek txartzat eman dute, gainera konbentzimenduz eman du epaileak txartzat. Eta konbentzimenduz adierazteak asko balio du. Zalantzak erakusten baldin badituzu. Horrek berak sutzen ditu askotan. Zenbait pilotazale. Kaltea jasan duenaren aldekoak, baina konbentzimendu osoz adierazi du. 12 eta 14. Bikailek Erika eskuinez goitik bera. Erikek sartzerik ez du izan. Eta Etxetori bote handiegi egin dio gauza onerako. Aurreratua zen. Eta pilotaren jagiak pasa egin du. Hortxe duzue. 15 eta 12. Honen bestez lehenbiziko seta. Gorrientzat izan da. Eta hurrengoa nahita ez irabazi beharra daukate Erikek eta Etxetok. Lehenbiziko partidan 3. set baten beharra izan da. Baina horretarako berdindu egin behar da partida. Eta berdintzeko 2. set hau irabazi beharra daukate urdinek. Baina ikusi da benetako partida dagoela eta edo zer gertalitekeela. Lehenengo hasieran gorrixek bost da bat. Gero bestiek buelta montze, eurek aurretik pantodi behatzi zazpi. Eta gero goiko ostabe beratzine, eta, hor hondi, deusten dute, niko parejetuta joatu daula, eta edo zinek joazilikela. Urdinepe ikustote ondo, Etxeto oso ondo, errebezakin atzera botaten, eta Erike, pelota asko sartzen dau, eta tantupe politxe ditu, eta, Hemen txeduzu Goiko Etxearen pilotaura txartzat eman dutena. Ditzeko falta izan da. Epaileetako bat ere hemen txeukagu, eta hori dio. Kanpoan izan dela. Biek argi ikusi dute. Botea egia esan oso zabalera egin du, eta normalean behintzat hori zabaleko kantioi hori jo duelako izaten da. Ertxori jo duelako. Alditxoa egin eta berriz ere kantxan dira lau pilotariak. Erik Mendizabal mutriko erra saskia lotzen, eta hor ahetzeko atzelaria Etxeto. Pilotak
banan probatzen diardu. Goiko etxeak. Eta lehen geratu zaigun zalantzarekin nenbilen ni. Eta gure datutegian gaizki daukagu 40 urtez 30 Etxetok. dauzka Etxetok. Nikolas Etxe. 89an sortua da, ez 79an. Hori etxik, zenbaki debutik gaztia dana, hori etxik. Eta aurpegian ere ezagun dugu bai. Eta otamar ez da hori dugu, otamar dugu. Otamar baitu, maiatzaren 3an beteak hain justu ere. Erik Mendizabal. Ja, Solek Erikak. Txokora, Erki. Zabalera etorri da Goiko etxea eta Lekerika berriz oso atzean geratua zen. Eta bigarren botea 9 terdian egin du. Bai, eta bera leke geratu da. Bera ere ez da oso erne egon hor. Alere engainagarria dago, 9 terdia, baina hortik atzera ere hainbeste metro daude. Bai, asko. Baina normalien aurrelari sigatzen da, honi espada pauso bat aurrera emitzu. Sake ateratakoan ere ziztu batean abiatu behar. Pilota jaurti hor dugu esprintean abiatu behar. Hori da. Begira, hemen sake atera eta sprint batean abiatu da eta alere ez du ezer egiterik izan. Eta zemata frontoia luzia, txarro. Leku gehiago betetzeko. Betetzeko, hori da. Eta pentsa Mexikon, 62 metro. 62 metro. Eta aurretik 67 izan. 5 metro moztu duen. Pentsa. Eta Habanakoak, Palacio de los Gritos famatuak, oker espaldi naiz 64. Zaugan? Dauzka, han egongo da, uste dute erabate erorita dagoela, baina beldurgarria da, hemen hain handia ikusten dago, 57 eta erantxizkiozua beste 10 erantxizkiozua. Azkenian aurrelari zentzako, zuza 5 metro atzero, eta zau bota duzu 5 metro atzera, zika 10 metro. Bueno, ez pentsa, ni jogatuen a Mexikon, txikitokin iroazien duen Díaz Barroso, eta hiru aldiz, lau aldiz zuten jonitzela jokatzera da. Eta bai, baina gero tantuak eitxeko be erratza odaz, aurrelari ez da jokatzen, igual 6 kuadrun, jokatzen da, behatzi, 10 kuadrun, estantzia hain handizia honera. Gero materiala ere biziagoa jarriko dute. Bai. Eta ziren, pelota onak, oso onak. Bai, no izatan motel-motela, baina, motelak, eta gero pelota biziepe, baina oso onak, Eri Gongi. Eta usan ona afrontoia, bai aurrelari zentzako eta bai atzelari zentzako. Eta azken aparkatu, nizan eskumia, errebesakin jokatzen duen, gustatzen batzuen eskumiekin jokatzen, pelota oso bizia zauen, eta haueko asko topetezen duen, frontoia bizi zinena. Eta errebesak jokatzen batzen asko, pelota motela eta orduan ormeara aiete bazinenan, pelota motela zen, gautza hondik izin.
kontrarixu. Eraman eta Hori da, errezatu. Hemen koskaren maio du noski pilota. Bai. Eskerroman kutu dut. Ez da hori parte honeko izan. Bueno, bazauen, gero konpondu iben, eskerroman zauen hor, ez da izazpi kuadru, ez da inu zauen, itxora bera, onako arrakala bazauen, eta han ikutze banin, zari jute zan, haikirikin barik ezarrera jute zan pelota hori, eta bueno, konpondu ben, da honen ondo da. Baina, zoze koskan baten goa. Bai, ez, goizen da, lurri hemen bazauen. Onako arrakala bat, mobitu zauen beia. Bina bigarren setean. Atzetik errebote ondo Iñio. Milimetro da. Han kolosan topatzen mezu atzera jegu zaben. Baina antxe jo bida, lota horrekin. Etxeto. Aldira. Erik Egeraman, goiko etxea ez du sartzerik izan. Ez zuzarri maio. Erik, atzera. Labur geratu zaio, Eraman alere Eriken aukera txokoan eta tanto. Bikain motrikuarra. 3-2. Tanto luzea izan da eta nekatu. Zoain be, igual biharren jaik izan nuen dau, a ver. Zazpizien. Bai. Baina aurreko nekeak distantziak handitu egiten ditu. Eutsi etxeto bikain. Erreboterako pilota. Egurreinakik. Eta hemen erdibidean armatu du pilota horrek. Lekerika. Bai, pauso bat bunda gaurra eta ganetik pasatza eta gero usta urten, ni pentsa bat egisa urtengo gala, baina geratu inda pelota hori, entzan robotika urten dingo gala. Oso gitsi urten da. 4-2 urdinak aurretik. Erki, Erik. Eta Lekerika. Hor dabil, atera eta bestera. Zulo hundiak bete beharrean. Ez da, errebesakin antxardire utotza eta, goiko zabalen gatu bideu. Goiko handizio, kantu txiko. Jokoan errematea ongi Erik.
Bikain Etxeto. Orain ere Goikoetxea zabalean armatuta zeukaten, pasa ezin. Antxe egon behar. Eta Lekerika berriz Urruti. Errebizak, hori zabalea butatzen bada berrebizakin, esker rumek kututza. Euskera hondizik dugu, kontradizio tantu itxeko. Beran lagunek zabalien zein dubi dau. Eta bera hemen handik ezin dago atzetik, ara aurrera jun. Goikoetxea. Eraman Erike. Erkik guztiz engainatu du azkenengo unera arte nola eskutatu duen, Bai. Posturagatik ematen zuen txokoan egin behar zuela jokaldia eta azkenengo momentuan jak. Hemen txegu zuen. Hiru eta 6. Goikoetxea. Dottore jeitxia. Eta, Bai, bertan antxe zen, Bai. Antxe zen. Ongi etxitako izan da, baina. Saskia pixka bat babestu beharra dauka. Etxetok lehen ere aritu da. Eta Saski ere misterio handiko kontua izan, Felix. Bueno, pentsa. Oin egin jabe, azide pizkate plastikozkuak eta egiten pizkat mimbre, ez, bera materizela betikua. Kastaino. Zumitza. Bueno, zera zumitza, plastiko dunek eta itzen dago, eta, Mexikorako inakitu bai, Hemen jokatzeko ez, baina Mexikorako hain zikuda asko apurtzen da. Da horren asko apurtzen duzunez. Eta plastikozkoa ze egiten dute, zera? Ertzeko ustai hori aroa edo? Bai, aroa lotu, bardin, bestian bezala igul. Da orduan, ez da neza apurtzen, ostontzien asko apurtzen badezu, deformo izan ez zituaz. Eta orduan Mexikorako berak zati bat, justo papeloti sartzen alekuana atraietori, itzen da plastiko dune, eta, askoz begizia aguntatzen dago. Buelta. Bai. Horre, justo sartzeko moduan, eusten dago zidagora leke, baina txeto beran usturen aurrien hona, eta ez dago ekeri guzti. Lau eta 6 sakea Goikorentzat. Nire ustotzen ez na partidari zu, Ozerak honek ekik eta jokatzen da plastiko dune, eta baitza Lopez hori, baina nik tot ikusten. Derrigor, aldatu behar du. Sensibilidadeak eta derrigor aldatu behar du. Erremontean ere eman zuten, sintetiko oranzko urratsa. Eta azkenean moldatu dira, eta baina jokoa bera aldatu egin da, eta efektoak, eta beste erabateko. Baina jakina, erremontean aurrelari erasokorrek eta behintzat partidu gutxitan usten zuten erremontea, eta orain berriz askoz gehiago irauten dute. Eta Saskia oso tresna garestia da. Eskubiarra da, eta gero materizela kostu dauke, eta gero ordu asko sartu bier,
Zestuak alegintzeza berdinak eitxe, baina eskubiarra danez beti urtetan ezberdintzasune eta, bueno, beran zera deuko, komplikazio. Eta misterioa. Eta pelotari bakotxea beran postura daukaz, eta zestuen berduzu beran postura hori, osta, fondo gehitxua, luzia haue, motxa haue, hori increiblia da, Zesteruk ezkendian zelan... Zema gauzari begiratu. Bai. Eta saiatuko daura, honentzate egin behar dieta. Bai, da egin zestua probatu, eta ies eitzen duzte, ez togatzen, hau bestia, bueno, hau ingo dugu, besti ingo dugu, eta ja, molde bat esatekotan, bueno, honek, gero danak alambrik, bitzen duk, zuk ez duzu, segulo? Alambrak egin bakotxa, beran modeluan, han, Artur, montau, la ostra. Eskulan harri-harria. Artisau lana. Bai, hasi ziren onako molde modoko bat azitzen, ja, zestua, berdinak, baina azkarin zatuztena. Berdinak izango dira, baina azkarin zestuak personak erabiltzen dauna pelotariziek, igual ez dauke gustora. Bi badaz, igual ez bataz beste ez dauke gustora. Moldiak ingozu bat, ezin duzu egin mile. Orduan, norbera, inbida, molde horreta, o zesta horreta, ero ostotzien, beste batera jumizu. Eta gero pilotariak igual izaten duen, gustuko zestua, hause diaz bat, Bai. Baina jarekin ere ezin da luzaroan jarraitu eta... Gero izaten da, zuke danak zatuten azta, igual berdineko antzerako bentzetetzen duzuz. Baina beti oten da, zesto bat robi urtean, dekuzule perfecto, eta zestuak emoten dauen konfiantza, pelotari ezin sinestu, azkenian. Ja, hain gustora jokatzen zu eta zauken dinozune, zau kontroletezu, zestua gusten duzune, zau kontroletezule, arek emoten konfiantza, hori da, bueno, eta asko repartido gizien jokatzen duzu, eta hain gustora espada guzu zestua, kendu nahi duzu beste bat, eta, bueno, baina nik gogoratzen egurbide egitzen da nire zestuak, eta juten egitzen nire egurbide, eta zaten hori, hartzen zesto barriz eta behira azten nintzen da zezan, ezango zute, umiko karamelo mote dezu eta behira, igul, nitzeko zan, postasun bat, niga itxik jogatuko nagoan, batzuk esaten dago, igual, iebete eta ez da ez, niga itxik jogatuko nagoen seundeno zesto barriz egin. Bai, Bai, beste abiadura bat urtetzen dago, gozotasune, inkreibu izaten da. Nik etxera juten ditzen nien behira azten ditzen. Bai, Elegante, bai, egize da, Batzuk, igual, ez dago kasi ingoen bianik, amorratu izan ditzen, hartu zestua, pare bat, lokazea, eta begitxu, honera bestia, eta probatu, abiadura doble. Beste zestuan aldin, meka hauen. Beste sensazio bat hori emotezten korputze. Nik Ameriketan, hemen, eta izan bat anguntako man, zestua, karo, gero pelota segun zen modutan jokatzen duzun, niko asko apurtzen eban zestua. Indarreko zinen eta... Eta gero aparte, zezango zut, lan asko inbier, beti aurrelari gitxia jokatzen, norberak inbier lan asko eta pelota asko sartu bier, da... Igual, segun ze aurrelari jokatzen zen duen, pelota txarra datozenik laitxe zen duen. Baina segun ze aurrelari jokatzen zen duen, sartu inbizen duen, norberak enbiaren lan asko eta zestu asko apurtze ban. Eta orduan zestuek ibizen duen perfecto. Ostotzean, eta sarri gutxen eban, nik igual batero bi gerniken jokatzeko, onbakarrik amitxe. Ze hemen, ze esatu moduen fontoia oso exigentia zan, eta orduan ebizen duen zesto bat, espeziala bertuan jokatzeko. Beste fontoieta, bueno, ondo konpontzen duen beste zesto batzukin, baina hemen espazen duen ondo, hilde ote zinen. Hombre muerto esaten dana. Zenbat gauza, zenbat misterio eta zenbat bitxikeria. Zesta puntan ere. Bai, mundu danien onda, zesta punta, jai alai. Bai horixe, sinetxi ere egingo ezkenuken lekuetan.
Espainia mailan be pila bat, ez da izen bat, hori, ez da nabil berrota malo metrokuak, ez otamaseiko berroikuk, ez berrota malo metrokuak. Leku askotan. Zagoen, zazo horretan egon dala berrota marrute. Orain honetan, bigarren set honetan, 3 tantoren errentarekin iritsi dira. Atseden aldira urdinak, 8 eta 5. Eta orain Goikoetxeak eta Lekerikak erreakzionatu behar. Eriken sakea. Gainean da, bai. Atzera eta tanto, kikain. Eta etenaldi eskatu du, egin berri dute atxaien aldia baina, etenaldi eskatu du orain Lekerikak, eta ez da gerriko arazoren bat edo ez ote duen. Bai, gerrixen. Lentxeago ere, etenaldian ere ikusi dut. Bai, gerriari heltzen. Bai, daia, reflexa oso dago. Bero gerriren bat edo. Gerrixen. Biarre Martinan dauke semifinala partidua. Horrela bada. Gaur bertan ere nahiko lan geratzen zaie. Lehenbiziko setan gogoratu. Gorri egirabazi dute. Bigarrena berriz. Arrenta politarekin daramate. Erik Mendizabalek eta Nikolas Etxetok. Eta Lekerika aldagaletan etenaldi eskatu du. Unionetan 9 eta 5 doaz. Igurtzi batzuk hartu eta kantxara itzuli da. Unai Lekerika ea arazori gabe jarraitzeko moduan den. Moztu Erike gerdi erdira ordea. Goikoetxeak txokora ongi engainatu du. Erki Etxeto. Aukera ona izango zuen hor oso sona sartzen asmatu izan balu. Aurkariak ja lekuzkanpo zeuden eta baina erori egin zaio. Sei eta 9. Ormabikoa, kanpora. Bi pilota jarraian galdu ditu orain. Bai. Erike. Da pelota honak, Errematerako aukera garbiak.
Goikoetxea. Oker Lekerikak. Mina duke ibertako, eta ja, okertu itxen dau. Postura. Igertzen zaio bai. Natural ez duela egiten mugimendua. Goikoetxearen aukera, ez du barkatu. Zoragarri utzitakoa, txaparen gain gainean. 8-10. Goiko gindartxu. Lekerika. Bikain etxeto. Etxura. Jaso. Eriken aukera. Baina moztu. Bikain Goiko. Haze pilota sartu duen. Harrapatu eta sartu. Ongi, Lekerika. Hormabikoa. Erike garrapatu eta berak aukera, beste hormabikoa. Kanpora. Bederatzigarrena gorrientzat, eta orain aukera garbietan barkatzen ari da Erik. Bai. Beira, hemen dena alde zeukan. Bai. Kanpora gaina. Kanpora joan zaio bai. Partida berdintzeko aukera gorrientzat. Ikusten aldek estabil, pelota eskola aten Goikoi eta... Eta harrapatu dituzte. Ados jaun Andre Ogados. Errenta oso politarekin ibili dira urdinak eta gainera Lekerika gerriko minez. Baina Goikoetxeak asmatutako erremateren bat edo beste, abiadura zautsitako besteren bat, eta gero Erikek berak alferrik aldutako aukera garbiak, eta harrapatu egin dituzte. Luze. Hirugarren sake luzegia atera du Goikoetxeak. Gogoratu, lau atera itezkeela gehienez. Boskarrena zuzenean aurkarientzat tanto izango litzateke. Gurutzatu du. Ja. Hori dakatza hori. Horein berak aukera. Txokoan iritsi eginda Erik.
Lekerika. Jaso. Erik. Pasatzen utzi dio, Etxeto. Atzera. Zabaletik. Ongi Lekerika. Eta tantoa Gorri. Berriz ere. Gerriari heldu dio. Bueno, niko dau amaitxu, baina ez da, askotan ez da izaten hobi, jakin da gaina bizer partidu dukala, markinen. Begira, hemen Zabaleko pilota horretara iritsi, eta gero goitik bera. Eta Erikek ezin sartu. 11-10. Barruan. Denak ez dira ados. Epaileek hala adierazi dute. Erik. No. Lekerika. No. Barrura. Ongi Etxeto. Eta barruan zen Lekerikaren ormabikoa. Eutsi Etxetok. Beste ormabiko bat berak. Goiko ezin. Oso ongi Nikolas Etxeto. Aurretik pilota zaila sartu. Eta gero ormabiko dotorea jo du. Jaki handia egin du pilota horrek eta ezin ezer egin Goikotxeak. Goikotxea, errebesez errebotea ona. Orain lan asko egin beharrean Goikotxea. On bai. Ja. Erik. Sartu horre Goiko. Eta astindu. Etxeto, bikain. Lekerika. Jaitsi eta tanto. Erra benetan. Amabi eta maika. Ongi gurutzatua. Oso indartsu Etxeto. Jaso. Lekerikak. Bikain Unai. Erik. Txapa gainekoa indarri karagarrian. Doktorea. Ondo moztu dago, Oso.
Amabina. Sakea Erikentzat. Sake ona. Bikain Lekerika, Ormabikoa dotorea gainera. Ari da luzimentua izaten, horrelakoetan. Bai. Da ondo bortata, Erik korrik hasi de bertara, baina eta urratu ez da, Beira, pilota zaila sartu eta gero zer egin duen. Zoragarria izan da. 13 eta 12. Kirolean sufritzen jakitea asko balio du. Eta askotan izaten da, sufritu beharra. Bai, askotan, hori da. Ezin Goikoetxeak jauzi galanta egin du baina ezinezkoa zen. Bai, eskeleke errebesakin, botatzen bazu, kantxardire botatzen dago, eta hor web kondizio maia motatza tantu itxeko, Erikei. Ez dago gerriz ezartzen. Jauzi galanta egin du baina alere aski ez. Lekerika. Ikaragarri balio du tanto honek. Txartzat eman dute, Goikoetxeak ukitu egin du epaileen ustez. Bai, ikutu ikutan, Sartzen saiatu eginda, Bai. Horretan zalantzarik ez dago. Eta epaileen ustez ukitu egin du oso litekena. Bai, ze bera, ez da usan izer, normalien reazio izan da. Baina... Begira. Nik uste baietz. Bai. 14 eta 13. Bigarren seta irabazteko tanto hau egin behar dute. Ongi Goiko. Lekerika, Jaso. Bai, nik undo. Sartu hori ere. Etxeto. Indartsu errebotea luze. Goikoetxea eskuinez, Erki Lapurtarra. Lekerika. Eriken Ormabikoa ikuskarria. Bana. Eta Lekerikak nahiko alan badu. Eta oraindik beste set bat jokatu behar. Ezain luzea, bostantura izango da. Desenpaterako, gitarako balioko duen set hori. Baina hain behartuta dagoelarik. Bostanto asko izango dira. Eta bete-betekoa izan dugu, Bai. Bete-betekoa izan da bigarren set hau. Baina hirugarren bat jokatzeko aukera izango dute. Erik Mendizabalek eta Nikolas Etxetok.
Berriz ere Saskia gehiago babestera etorri da. Etxeto. Gernikako Gran Slama duzue hau. Laugarren edizioa. Bi ditu irabaziak. Goikoetxeak. Eta aurten ere Goikoetxea favoritoetan beti azaltzen da noski. Eta aurten ere oso kontutan hartzeko bikotea da, baina agizue, ligaxka laburra dau. Multzo bakoitzean 3 bikote daude, beraz, 2 partida daude, eta gaurko hau galduzkero, behar bada, urrengoa irabazteak ere luke balioko. Eta giro erra dago, Bai, jente pila bat etorri da, eta, bueno... Mugitu da jendea, Gernikan. Urdinak biak kantxan dagoeneko. Goikoetxea ere hemen da, aldageletako ate ondoan. Eta hau ere berogarri eske. Ez dakit lekerikarentzat, pero beretzat izango duen. Alere, 39 urte baina fisikoki oso indartsu dago Goikoetxea. Da Goiko jokatzen da moduan eta hain fuerte, horrek urte pilo bat jokatu lehike. Iguale, oteni, zauzan duzun, ez da korputza, iguale oso mermaute dauzenako, pizkate txikixeko, beti motorra lehitxe da hori. Motor handu izan da, arretzi biltzen da, motor txikiz eta beti topera biltzen da, azken jarra izan da. Eta hori paz, Goikok da motor handiku, orduan... Oraindik puska baterako bidea badaukala ematen du, bai. Bai, eta hori zan dut demuz bezala, da pasan urtien ikusiot sekulo mio gisa arrematan, horrek gaina bauke kualidade arrematetako. Eta, bueno, urtik aurrea junala, ni beste dugu eta gisa arremateko dagoela. Goikoetxea eta Lekerika nagusi lehenbiziko setean, 15 eta 12. Erik Mendizabalek eta Nikolas Etxeto irabazi dute bigarrena. Eta hirugarrenaren zain gaude orain. Baina larrien dabilen pilotarieri, bai orentxe, itzuli da kantxara Unai Lekerika. Sakea Iñaki Goikoetxeak. Jo. Ez aldu ukitu, ontzat eman dute bintzat. Atzera Goikoetxea, Txitxaka, eraman! Haze pilota jaso duen. Txitxaka erra izan da. Baina, Saski esartzeko lekutxoa izan du eta eraman hori ere jaso. Goikoetxea. Moztu eta tanto. Bat eta huts gorriak aurretik. Tanto erra jokatu du Goikoetxea, ikuskarria. Gatxeto gondo goden defensan, Bai horixe. Etxeto. Etxo.
Pilota esartu du. Zalaga hori, naga. Horrek pelota bizitzaz, naga bideo. Rabotera laga eta txula doiena berantzako, igual hori sartu, oizta. Eta lago goikutxea jokatzen. Egira, orain ere. Haze pilota eraman duen, ongi! Hori askotan ikusten ari gara, Txula berri do. Kendu ezin eta Goikoetxea zabalean salduta eta zulo handia txokoan eta tanto honetan agintzen ari dira urdinak, eutxilek Erikak. Erikek atzera. Ongi Unai. Pasau. Mendizabal, Goiko. Erik, pilota gaiztoa, oso ongi sartu du eta eraman. Erik. No. Ezker Orman pikau dago, Bai, Ezker Orman heldu egin dio. Eta Berna ezurrean jo du. Eta ikara eragiten dute horrelakoek txaloak Goikoetxearentzat. Hemen digut, beloni jodago da, baina txuri ez, osortzien. Omina. Erdi errenka hemen dator. Berogarri eske. Iñaki ere. Iñaki, berriz ere. Itzuli da kantxara Goikoetxea. Hirugarren set erabakigarrian bana sakea Erikek. Kanpoan izan dela adierazi dute epaile Galaxi izango zen, bai. Aukera erra zuen. Bai, engaineta junda, suabe botaten. Goiz amarri jodete. Izotza ekarri dute. Goikoetxearentzat. Bai, zer uste dute, belaunien hori inguruen jodagola, Pieta bat. Ongi lekerika, arro. Horma bikoa, ez da hori hainbeste zabaleratu. Eta orain komeriak. Ongi Goikoetxea. Oso ongi ere. Piña. Zerre botazoa. Sufritzen ari dira fisikoki gorriak. Batak gerriko mina, besteak pilotakada baten ondorioak. Lehen izketen honga, pelota zuartu eskero, pelota horrekin, ikutu bekarrik da mine moten dagoela, eskain gogorra da. Aiba. Eta... Hain trinko, hain astuna, eta gero eramaten duen abiadura, eta... Ukitu batek ere segulako mina. Hiru eta bi, ukitu egin du Erikek. Edo pilotak Eriken saskia.
Urrengokoa Zabaleko bota baietz. Hor hartzen bat pelotia. Oiko. Bai, Badoa Zumaierra. Etxetok ezin zaila zuen oso. Oso zaila zen. 4-2, tanto bakarra falta. Partide irabazteko Goikoetxeak eta Lekerikak. Eta atzelaria gerriko minez dagoela laguntzeko, ez dago Goikoetxea bezalakorik. Ez, hombre. Eta gaur ere lan handia egiten ari da. Erik Ormabikoa eta tanto, ez da oraindik amaitu, 3-4. Xake bueltan aukera izan du Motrikuarrak eta erki bukatu du. Baina orain sakeak kendu egin behar. Erik Mendizabal. Ez du sartzerik izango Ikok. Zaitu zulua. Negropea. Ez. Lepo izan du eta ongi jarri gainera Lekerikak. Bikain Etxeto. Orain bai errebotea. Tranquilo. Sale, Eskatu indio baina. Ormabikoa Lekerikak, Eriken aukera, moztu. Sartu Goikoetxea, gazze pilota sartu duen. Eta txula, orain berak aukera, alere azze pilota eraman duen Etxetok, Ikaragarriak eramaten ari da. Erki Lekerika. Eskatu Goikoetxeak. Hori ere eskatu dio, baina sartu egin da Lekerika, oitik bera. Erik, eta erori egin zaio. Aukera polita zuen. Bai. Momentu horretan Erik faia bindau, aurrako setien bai, azken zamarrien, tanto gitxeko moduan eukidau eta utz. Ahi aukera garbietan uts nabari xamarrak egin ditu Erikek. Eta garaipena gies egin die hemen txeuzue. Eta honen beste ezagurtu behar daukagu, gogoratu lendabiziko seta gorriek irabazi dutela 15 eta 12. Bigarrena 15 eta 13 galdu eta hirugarren honetan berriz 5 eta 3 nagusitu dira. Felix Espila. Gozamen handia izan da gaur zurekin berriketan aritzea. Urren arte. Urren arte. Eta eskerrik asko zuei pilota zaleoi. Izan ongi.